Euskalakariok, ongi etorri Euskara maite duzuenok, ongi etorri Euskara ikasten ari zaretenok, ongi etorri Euskaraz bizi zaretenok. 100.000 euskalakari ibili gara, txipi-txapa, Trebiñun hasi eta Donostiraino ibili den korrika 17. 2.507 kilometro, 2.507 lekuko aldaketa, eta iritsi gara korrikaren azken festa handira, bukaera jaira. Eta bukaera jai honetan argituko da korrika 17ren mezua Euskal Herriari. Edurne Bruartek Trebiñun lekuko barruan sartu zuena, eta eskuz esku etorri dena Donostiraino. Eta horretarako datozela mikrofonora Mihiluzeren izenean bi euskalakari, Iliazki Serrano eta Kike Amonarriz. Barkatu esate diate mesez, banderak pixka bat jaisteko, jenteak hola ikusi ahal izateko. Eskerrik asko. Euskalakariok, euskalakariak gara, munduan euskeraz bizi nahi dugulako, eta mundua euskeraz bizi dugulako. Euskalakaria da, niri kostatzen zaidan asko, baina nik nahi dut euskeraz itxegin eta zu niri euskeraz dioen Jose. Euskalakariak dira, sarean euskaraz ari diren Mari20 eta Facebookari guztiak. Iskalakari ditutze prefosta, iskara erreskuratzen eta horrekin iskaz mintzatzen diren Allande eta Maider. Euskalakari, Edurne eta Mohamed, aste nagusian elkar ezagututa, euren arteko maitasuna euskaraz gozatzea eta amodioa euskaraz egitea erabaki zutenetik. Euskalakari dira arauak eta hiztegiak prestatzen orduak ematen dituzten euskaltzainak eta ega titulua atera ezinik dabilen Mireia. Merkealdia kartela jarri duen koldo ere euskalakari. Euskalakaria da, bere denboraren zati bat mintzakide egitasmoari eskaintzea deliberatu duen Eli. Euskalakari izateko 1000 modu dago, baina euskararekiko eta gure herriarekiko maitasunak biltzen gaitu guztiok. Eta ezin da euskalakari izan, euskaraz egin barik. Euskaraz berba egiten ahalegindu barik. Euskalakariak gara, euskara maite dugunez, euskaraz maitatzen dugun bakoitzean. Euskalakari bizitzari txinpartak atera nahi dizkiogulako, eta horretarako euskara bizia eta txinpartaduna behar dugulako. Lana euskaraz egiteko, euskararen alde lanean ari garalako. Euskalakariak gara, euskara sortzen dugunean, euskara sortzen ari garela sentitzen dugulako. Hizkuntza guretzat poza eta haserrea delako, barreak eta malkoak euskaraz sortzen zaizkigulako. Euskara egunero erabiltzen, hobetzen, eraikitzen eta zabaltzen dugun mundu bat delako. Euskalakariak gara, euskaldunok munduan leku bat behar dugula sinesten dugulako. Koloreak eta aniztasuna maite ditugulako, eta Euskal Herri zahar honen iraganari etorkizuna bermatu nahi diogulako. Euskalakari gara, euskara maitatzen ikasten eta erabiltzen dugulako. Gu euskalakari, Zuek euskalakari, danok euskalakari!